urezkoa ginen. Etortzear ziren garai likidoen aldean, benetakoak. Olatuen soinua zuen gure rutinak. Isiltasuna bizala bakardadeak. Igargarria zen bizitza. Uraren zikloa bezala, borobil borobila. Eta ez egoen haren tangenteti joaterik. Ez behintzat, kostaldeko herri txiki hartan. Ez du nahi tagin. Baina sekula jarriko ez lituzkeen sarezko media batzuk jantzi ditu. Eta guzti itxura ematen dion gominaz bete duia. Txirriste egiten duten emakume horietako badirudi. Emakume arraina. Andre Labana. Baina denak txirriste egiten dion marrazo axola gabea bihurtu ezote den galdetu dio izpiluari.